Kaixo guztioi, ariketa honetan ingo dugu 2019 urtean uztailan agertu zen ariketa bat, programazio lineala landuko duguna, ematen dizkigute inekuazio batzuk, 3 inekuazio, mugak ezarriko dizkigutenak gure espazioan, bai? Eta muga hoiekin, marraztuko ditugu eta eskualde bat, zonalde bat izango dugu haien artean, bai? Behin hori daukagunean, eskatzen digu, f isa i, hau da, lau isa gehi behi funtzioak eskualde horretan dituen maksimo eta minimoak. Eta horatuko duzuenez, programazio linealan egiten duguna da eskualdea zehaztu, begiratu zeintzuk diren ertzak, eta gudakigu funtzio horren maksimo edo minimoak ertz edo erpin horietan agertuko direla. Beraz, lehenengo gauza izango da eskualdea zehaztea. Beraz, hau dira dauzkagun 5 inekuazioak. 4 inekuazio hau nahiko errazak izango dira kalkulatzeko, bai? Eta honetan egiteko egiten dugu balion taula. Balion taula erraz bat, 2 puntu lortzeko, isa i, egiten dugu lehenik eta behin isa 0 denean, ikusten badugu hau 0 bada, i balio du bat, bai? Eta bestaldetik, i 0 denean, bai? I 0 denean, isa balio du bat. Beraz, lortu ditugu 2 puntu. Eta egingo duguna izango da, 2 puntu horiek marraztuko ditugu gure honetan, bai? Izango da 0 bat eta bat 0 puntuak. Hau izango da puntu bat, eta hau izango da beste puntua. Orain egingo duguna da lerro zuzena marrastea. Eta hau bezalakoa geratzen zaigu. Orain, isa izan behar da 0 baino handiagoa edo berdina. Horrek esan nahi du, baina kasu honetan, baldintza hau jarriko dugu kolore horiarekin, baina jakita isa izan behar dela 0 baino handiagoa esan nahi du, bai? Lerro honek marrasten digu, zein den gure kasunetan gure bigarren muga, bai? Horrelako zerbait. Hau izango da gure bigarrena. Eta berdin egingo dugu isa berdin lau, bai? Isa berdin lau lerroarekin, eta honi deituko diogu, hau izango da adibidez gorria. Eta gorria marrastuko dugu hemen, azkenean da lerro zuzen hau. Kasunetan eman dizkigute lerro batzuk ez direna oso zailak. Ikusten dugunez berdinak gertatzen zaigu irekin, bale? I handiago 0 izango da beste lerro hau, hemen marraztuko duguna, bai? Eta, jaeratu zaitxikatzartu izan da justo gainetik. Eta azkenik izango dugu beste bat, jarriko dioguna kolore morea, bai? Eta kolore morea posgarrena dena, izango da handiago txikiago 2, hau da, jarriko dugu biren gainean. Biren gainean jartzen badugu, hau bezalako beste muga sartzen diogu. Eta orduan, hemen erdian geratzen zaigun eskualdea izango da, izango da, hau. Hau da, geratzen zaigun eskualdea. Ustut, ondo ikusten dela, bai. Hau da, gure eskualdea. Marraztuko igual, badazpadari beste kolore batekin, hobet ikusteko, horrela beto. Eta, esan bezala, gure funtzioa eman digutena, eta funtzio hori dela lau isa gehi bi, baloratu beharko dugu, baina baloratu behar dugu bakarrik ertzetan. Eta ertzak izango dira puntu hauek, jarriko diogu izenak. Honi deituko diogu A. Honi deituko diogu B. Honi deituko diogu C. Honi D. Eta honi E. Eta puntu horietan baloratuko dugu funtzioa, eta ikusiko dugu zeinetan den handien eta txikien. Kasu hauetan, erpinak lortzea oso erraz izango da, zenbat dizkiguten funtzioak, inekuazioak oso erraz dira. Azkenean, A puntua da puntu hau, eta ja aurretik kalkulatu dugu, kasu honetan ateratzeko puntu hau. Azkenean da, bat 0 puntua. Bat 0. Beren kasuan, badantzekoa, baina da 0 bat. Zeren kasuan, azkenean dago hemen, beraz da, 2 0. Deren kasuan, 2 izango da lau bi, erratu nahiz, ez da 2 0, espero zuek aurretik kontrolatzea da 0 bi. 0 bi. Eta orain bai, 0 bi, eta hau izango da baita ere alturan berdinean dago, beraz, lau bi. Eta azkenik, ona jaisten bagara, puntua izango da lau 0. Orain zer da egin behar duguna? Gure funtzioa da f isa i berdin lau isa gehi bi. Egin behar duguna da baloratzea puntu hauek funtzionetan. Beraz, bat lehenengo zenbakia isaren lekuan jarriko dugu, eta bigarren zenbakia i dagoen lekuan. Beraz, aterako zaigu lau bider bat gehi bi bider 0. Eta honek ematen du lau.
Urrengoan, egiten dugu, lau bider 0 gehi bi bider bat. Eta ematen du, bi. Urrengoan, lau bider 0 gehi bi bider bi berdin lau. Urrengoan, lau bider lau gehi bi bider bi. Hori ematen du, 16 gehi lau, 18. Eta azkenik, lau bider lau gehi bi bider 0. Eta honek ematen du, ez dakit konturatu zareten, baina erratu nahiz, lau bider lau 16 gehi lau hogei. Ez du 18 ematen, bale? Hau borratzen dut, eta hemen hogei bat jartzen dut. Baina gure kasuan ariketa ez da aldatuko. Bale, orduan, behiratu behar dugu zein den zenbakirik altuena, kasu honetan, hogei. 18 baita ere izango zen handiena, horregatik esan dut ez zela aldatuko, baina balioa zen berdina izango, bale? Eta bestetik txikiena, B puntua. Beraz, nik dakidana da, zonalde honetan, hau izango dela minimoa eta aldiz maksimoa egongo dela hemen.